Urdulizain gaude, gure hasierako asmoa zen Mekaner enpresaren ondoan egitea adierazpen hauek, baina bueno, ikusten duzuenez, eguraldia dela eta ona etorri gara, baina gaur Urdulizen politika industrialari buruz mintzatzera etorri gara, eta hain zuzen ere, hemengo enpresa baten egoera da gure abia puntua. Mekaner enpresa Urdulizen dago, trokelgintza sektoreko enpresa bat, Estelantis multinazionalaren parte bada. Estelantis multinazionalak iaz 18.000 milioi euro baino gehiago irabazi zituen, eta diru laguntza publiko asko jasan zituen, 60 milioi baino gehiago besteak beste Next Generation funtsen bidez. Hala eta guztiz ere, multinazionalak produkzioa deslokalizatu nahi du, eta hemen Urdulizen egiten dena, trokelgintza lana, beste herrialde batean egitea nahi du, eta beraz, 150 lanpostu arriskuan daude, edo 150 lanpostu suntxitu nahi ditu. Hasiera-hasieratik langileek egoera honen berri izan zutenean, mobilizazioari ekin zioten, ez soilik protesta moduan baita ere alternatiba maigaineratzen. Eta bide horretan guztietan Euskal Herria Bilduren laguntza guztia izan dute, bai maila politikoan, bai instituzionalan eta baita pertsonalean ere gure elkartasuna eta berotasuna behin eta berriro ematen saiatu izan garelako. Baina gure begira daltzatu nahi dugu eta nahiz eta hemen arazo hau egon, Klabista enpresare badago egoera larri batean, Enbases Universales eta Euskal Herrian beste enpresa egoera larri batean, baina gaur perspektiba orokorrago batetik itxegin nahi dugu politika industrialari buruz. Euskal Herria, EAE, herrialde industriala da, eta horrela izatea jarraitu nahi dugu. Ez inertziagatik, ez kontu sentimentalen gatik, baizik eta industriak ekonomiari ekarpen handia egiten diolako. Industria sendoa denean, balio erantzia handiagoa sortzen da, lanpostu hobeak sortzen dira, diru sarrera fiskalak handiagoa dira, eta bar luze bat. Ekonomia industrial bat, ekonomia osasuntsuagoa da. Eta hemen, zoritxarrez azken urteotan, gure industria atzera egin du. Oraindik mantentzen dugu potentzial industrial handia. Inguruko herrialdeak baino industria zabalagoa daukagu, baina hala ere asko gutxitu da azken urteotan. Ez soilik urrezko garaiekin konparatuta, baizik eta 2008ko datuekin konparatuta gure industriak bera egin duera nabarmen batean. Eta beste arrazoien artean politika industrial sendo eta definitu baten faltaren ondorioa da euskal industriaren gainbera hori. Arloetan, beste arloetan bezala, EAJak eta alderdi sozialista politika inertziala egin dute. Eta industria arloan politika industrial pasiboa lekukoarena egitea eta batxutan ostrukarena egitea izan da gobernuak erakutsi duen jarrera. Horren ondorioz eta esaten genuen bezala, gure herrialdean oraindik industria sendo dago, baina atzera bidean dago. Eta gaitz ezberdinak eta arazo ezberdinak aipatu behar ditugu. Gure pisu industriala orokorra barne produktu gordinean jaitsi egin da, langile industrialen kopurua jaitsi egin da, gure ikerkuntza eta garapenako apostua egiturazko gabeziak ditu eta maila oso bajuetan dago, hainbat eskualdetan industria desagertu da edo oso ahul dago, ia ez dago emakumerik industrian, lan harreman gatazkatsuak daude industrian, konzentrazioa handia dago hainbat sektoretan, hoietako batzuk sektore helduak, eta baita ere ingurumenaren perspektibatik gure industria oso kutsatzailea da. Aipatu behar dugu, bereziki, azken urteotan eman den fenomeno oso mingarria da. Deserrotxe prozesuak, enpresa estrategiko garrantzitsuak beste eskuetara pasadira eta erabakiguneak deslokalizatu egin dira. Denoi burura datorkigu adibidez Euskaltelen kasu mingarria, baina hor daude ere Gamesa edo Ibermatikaren kasuak beste kasu askoren artean. Beraz, hemen esan behar dugu. Munduan emoten ari diren aldaketa sakonen aurrean, teknologikoak, geopolitikoak, aldaketa klimatikokoak eta bar luze baten aurrean, gure industria bide gurutze batean kokatzen dela. Eta gure industria etorkizuna izatea nahi badugu, politika industrial sendo, ausart eta helburuduna garatu behar dugula. Ildo horretatik Euskal Herria Bilduk proposamen asko egin du bere hauteskunde programan, ez ditut danak gaur aipatuko, baina bost proposamen edo bost lanildo nagusiak zehaztuko ditugu. Lehenengoz eta behin uste dugu gobernantza arkitektura berri bat behar dugula politikoa industriala garatzeko. Eta besteak beste politika industrialaren behatoki independiente bat sortu behar dela, politika industrial ekintzailerako zentro bat sortu behar dugula, eta inteligentzia ekonomikoaren zentro bat ere artikulatu behar dela. Helburua izango zela, orokorrean tresna honen guztiena, arkitektura koordinatua multinibela sortzea. Eta hemen ere txertatuko genuke funts estrategiko soberanoaren sorrera, apostu estrategikoak egiteko, etorkizuna eta maila teknologiko altuko enpresen alde.
beste apostu batzuk izango ziren bigarrenez, ikerkuntza eta garapenaren barne produktu gordinaren 103%a lortzea inbertitzea. Eta hortarako bide horri zehatz bat egon behar du gure 100 industrialari osagai teknologiko altua txertatu alizateko eta gure industriak eta enpresak industria 5.0 helburuekin lerrokatzeko. Hirugarrenik lurralde oreka egon behar da industriaren presentziari dagokionez eta desindustrializatuta dauden komarketan eta bereziki adierazle sozioekonomiko larrienetan dauden eskualdetan politika industrial ausartagoa egin behar da hor industria kokatzeko. Deskarbonizazio, laugarren urratza izango zen deskarbonizazio plan integrala. Lehen aipatu dugu, gure industria konsumitzen duela, energia maila oso altuak eta kutsagarria dela, industria gehienak bezala, eta deskarbonizaziorako bide horri zehatz eta artikulatua planteatu behar da. Eta bosgarren puntua izango zen enpresa eredu berritua, barne antolaketa berritua, barneratzailea, parte hartzaileagoa, demokratikoagoa eta sozialagoa. Hauek dira plantatzen ditugun bost ardatz nagusiak politika industrial berritu bat egiteko. Gure industria etorkizunera proiektatu nahi badugu funtsezkoa da lidergo publikopean politika ausarta eta ekintzailea garatzea. Industria soziala, aurreratua eta teknologikoa izateko. Arkitektura instituzional berri batekin barne produktu gordinaren 103%a inbertitu ahal izateko teknologia eta inkerkuntza eta garapenean, lurralde orekak bermatzen industriaren presentziari dagokionez, enpresa eredu sozialago bat bultzatzen eta deskarbonizazioa helburu duen bide horri bat zehazten.